Eta orduan hasi ingo gea. Eta askar-askar, lehenengo ongietorria emateko, ba, Urrustuiko alkate jaunari emango diot, hitza. Orai? Bai? Urrustoi Larrabile herriaren izenian, egun hon eta hunkizin oroer. Plaze handi batekin zutiegu heben errezebitzen, herriko seme dugun Jean-Louien uhuatzeko. Uhue handi bat da herria entako holako seme zuhuraen ukeitia, zue lan etengabiaz behituzu begiatzen herria behizkuntza eta izatiai etxekia. Bihotzetik eskertzen zutugu, behitzia guetako laguntzale haitia. Eskertu nahi dute Eusko Ikaskuntza eta heben dien bekide guziak, Urrustoi Larrabileko herriai dei eginik eginaldihunen antolatzeko. Eskerrake batituko joz Euskaltzainai eta Euskaltzaindiko kide guziak, eta Euskal Herri Alkargoa buden Jean-René Etxegarai, ez da uan hor, jaunai goe artian izaitiak zinez unhoatzen behikutu sibe osoko juntan. Eta eskerrik hanitz jintziden guziak. Deux petits mots en français pour les personnes qui n'ont pas la chance de comprendre le basque. Soyez les bienvenus quand même. Hein. La commune d'Arrast-la-Rubieu est très heureuse et très honorée d'accueillir une telle assemblée autour de Jean-Louis, qui, par son travail précieux, lie étroitement notre village et tout un territoire à la langue et à la culture basque. Je tiens à le remercier de tout cœur. Je remercie également Eusko Ikaskuntza de nous avoir sollicité pour accueillir cette remise de prix. Une remise de prix à laquelle participe M. Batitiu Koyos, membre de l'Académie basque Euskaltzaindia, et M. Jean-René Etxegarai, président de la communauté des communes du Pays basque. Nous sommes honorés de votre présence aujourd'hui. Encore merci. Et bien entendu, un grand merci à vous toutes et à vous tous. Eskerrik anitz. Eskerrik asko zuri. Ondoren, Batitiu Koyoseri eskertuko nioke hitza hartzea. Jean-Louis Davanten emaztea eta familia, Iñaki Dorontxoro Eusko Ikaskuntzako lehendakaria, Jean-Michel Arrasket Eusko Ikaskuntzako Ipar Eskualeriko lehendakari ordea, Allende Davan Urrustoi Larrabileko auzapeza, egoaldekoak, laburtzeko, Eskualtzainburua eta Eskualtzainburu ordea, bena ez da hor ere, ez dut uste, andereak eta jaunak egunon. Emazte edo gizon baten konplexutasuna laburtzeak zentzu handirik ez du. Bizi baten gora beherak, ekintzak, lanak, karguak, pasioak, gogoetak, aipatzea, luze egil izateke. Jean-Louis Davanten kasuan, Euskalduna eta zuberotara, intelektuala, euskal idazle emankora, pastoral idazlea, historialaria, agronomia erakaslea, euskara erakaslea, euskaltzain ernea, itzultzailea, alor anitzetan artikulu egilea, abertzale zintzoa, fededun fidela, langile nekaezina, senara, aita, aitania, beharko nituzke azaldu, besteak beste. 10 minutu baizik ez baititut, euskalduna, euskaltzalea, euskalaria eta euskaltzaina aipatuko ditut. Sortzez, Jean-Louis zuberotara da. Harentzat, zuberoak euskalkia, ama hizkuntza izan da. Kontatzen du, orduan parkatu bena aipatuko dut, liburuan diren aipamen batzuk. Haurtzaro zoriontsua bizi izan dute txondoan, Xoteriko Larrabile auzunean. Euskaraz mintzo ginen beti familian eta herrian. Frantsesez ikasten hasi nintzen 6 urteetan, Eriko Eskola Publikoan sartu nintzelarik, ene lagun guziak bezala.
eta bere bizi osoan anitz ekarri dio zubererari, zubereraren sustatzaileetarik jakintxu bat izanez. Honela, hamar pastoralaen idazlea da eta horietarik zortzi emanik izan dira. Azkena, René Kassendelarik, Sohuta Herriak 2013an eman zuena. Eta beste babadu bidean laster emanik izanen dena. Poesia ere landu du zubereraz edo euskara batuaz. Eta artikulu anitz idatzi ditu alor ezberdintan zientzia, kultura, politika aldizkaritan eta prentxan. Ez dut hemen aldizkari horien lista emanen, hogeita hamabi zerrendatu ditut. Aipat ezadan adibidez, hilabetero zuberoak paropiako otur du kloxe zainutzulia berri paperean zubereraz idazten duen testua mila bederatzen larogoita ama bigaren urteaz geroztik. Hau da leialtasuna. Jean-Louis Euskaltzain emeritua da orain. Mila bederatzen hirurogoita bostean Euskaltzain urgazli izendatua izan zen, Pierre Lafiteri esker, eta Euskaltzain oso mila bederatzen hirurogoita ama bostean Guillaume Eferen ondotik zubereraren ordezkaria bilakatuz. Baina zubereraren sustengatzaile jakintxu eta ernea bada ere, Jean-Louis euskara batuaren sortzaileetarik bat da, eta hori ez da behar bada aski azpimaratua. Horetan ez da kontra eranik. Haren ustez, euskalkiek euskara batua hasten dute eta bata zein besteak beharrezkoak dira euskara biziarazteko. Euskaltzaindiaren hiztegi batuko lantaldearen aholkularia da eta biztan da Euskaltzaindiaren hiztegian zubereraren eta iparaldeko hizkeren presentzia zaintzen du. Hori buruz, jakin ezazue jaz Euskaltzaindiak publikatu duen Euskaltzaindiaren hiztegiaren bigaren edizioan, hogoita hamazazpi hiz badirela sub laburdurarekin, zuberera, berogeita hamasei lap laburdurarekin lapurtera, berogeita sei benaf laburdurarekin, behe nafarera, eta 2076 hitz ipar laburdurarekin, iparaldea. Beraz, iztegi horreko, hogeita hamazazpi mila sortzion laurogeita lau xarreratarik, 2.000 berogoita ama bost iparaldeakoak dira, parkatu zenbakiak, ebena. Eunta zazpi gakotx bost. Erangabedoa, biztanda, beste hitz anitz komunak direla eskualeri osoan. Baina erakusteko alere iparaldeko euskarak bere presentzia baduela eskatzandiaren iztegia. Ikus dezagun orain Jean-Louis nola euskararen historia luzean parte hartu duen euskara batuari urrats erabakigarriak egin araziz. Mila bederatzen eta hirurogeita hiruan gaude. Baionako euskal idazkaritza elkarteak kordeliekarikan alokatzen duen egoitzan, lantalde bat bitzen da erregularki Jean-Louis eta Txillardegirekin besteak beste. Lanaren helburua da euskara idatziaren batasunari bidea idekitzea ortografia arau orokor batzuk proposatuz. Hitzen baiten ortografia lantzen dute, izen zenbaiten deklinabidea eta aditz laguntzailean jokaeraren zati tiki bat. Ondoko urtean, mila bederatzen hirurogoita lauko agorilaren hogoita bederatzi, hogoita hamareko biltzarean, Baionan, euskal idazkaritzaren proposamenak aurkeztuak dira, Pierre Lafite euskaltzainaren zuzendaritzapean. Jean-Louis idekitzen mintzaldia egiten du. Onartua izan zen txostenaren aitzin solasean, hori irakurtar daiteke, aipatzen dut beraz.
Batasunari buruz, euskaltzale guziei erabaki hauek betetzen hasteko eskatzen diegu, eta bereziki euskaltzandiari egiten diogu dei bat, bere aipamen guziaz gure erabaki hauek aztertu ondoren onar ditzan. Euskararen batasunean, euskaltzaindiak ze paper erabakigarria izan lezakeen bazakiten. Eta hau da, 1978an gertatu zena, zati hori ezagutuago da. 1978an euskarak ere bere iraultza egin zuen. Euskaltzaindia urian bildu zen Arantzazun eta Baionako erabakiak ontzat eman zituen. Batasunaren aldeko eta kontrakoen artean eztabaidak anitz eta beroak izan ziren, baina aldekoek irabazi zuten eta Koldo Mitxelenaren eranaldi famatua, beraz aipatzen dut, ezinbestekoa, hilo do bizikoa dela uste dugu euskera batasun bidean jartzea gogoetan egonda, eranaldi hori. Halaber, Manuel Lekuonak, orduko euskaltzain buruak, biltzararen idekitzeko euskararen batasuna aitzin solasean hori erantzuen, aipatzen dut beriz. Euskara batutzea ez da panazea bat, euskararen problema guztientzako. Euskara batutzea euskaraz erezago eta ugariago mintzatzeko da, baina batuta guzti guk mintzatzen ez badugu berdin-berdin hilko zaigu. 1978ko biltzar horrez geroz, euskara batasunak bere bidea egin du euskara batuaren garapenarekin. Ageri da Jean-Louis Davant zuberotarak bere harria ekarri diola euskararen batasun hori. Bukatzeko Jean-Louisren beste aipamen bat egin nahi nuke. Horetan, abertzaletasuna eta euskaltzaletasuna nola orain ikusten dituen agertzen da. Aipatzen dut beraz. Denbora batez, pentsu nuen, abertzale izatea, euskaltzale izatea baino garantzitsua gozela. Orain, alderantzizkoa zuzenago iduri zait. Euskal politika beharrezkoa da. Orain alderazizkoa da, zuzenak iduri zait, parkatu. Euskal politika beharrezkoa da, naski. Baina mirakulurik ez du egiten. Mirakulurik ez du egiten. Gainera zerbitzari egon behar da, oinarien zaintzale. Gure oinari nagusia euskara delarik. Euskaldun egiten gaitu, populu eta nazio egiten gaitu. Jean-Louisren ibilbidea ez da heben bururatzen. Hau da, eraiten diguna, parkatuzuk ere behar bat zure itzaldian hori eran nahi balin bazenu. Aipatzen dut, oraino onginago buruz ere, beraz, itzematen dizuet, ene xailean hariko naizela ahalduke dano, euskararen eta euskal kulturaren zerbitzuko, euskaleriaren eta euskaldunen alde. Orduan bai Jean-Louis, eskerik asko, eskerik hanitz, eginduzun lanaz eta bai eginen duzunaz. Eskerrik asko, entzuten da, bai, eskerrik asko, bueno, batzuetan tokatzen dira olakoak ere, orain nere buruari hitza ematea tokatzen zaite. Iparraldeko presidente jauna, ez daude hemen, Urrusto Ilarrabileko alkate jauna, Jean-Louis Davant jauna, senideok, lagunok, Eusko Ikaskuntzako bazkideok, Euskaltzaindiako ordezkariak, egunon denoi. Eusko Ikaskuntzak sortu zuen 1983an Manuel Lekuona saria. Haren xedea zen ibilbide luze eta emankorreko
euskal pertsonaiei merezitako onarpena egitea. Urtero, opera omnia edo obra oso baten garrantzia publikoki goraipatzen saiatzen gara sariarekin. Sorkuntza, ikerketa edo kultur jarduera zein jarduera zientifikoen alorrean. Aurten ere, bozka ireki bidez, euskal komunitate globalaren iritzia jaso dugu. Gaur emango dugun sari honi emana erabakitzeko. Hartara, hainbat hautagai aurkeztu zituzten Eusko Ikaskuntzako zenbait bazkidek. Bozkaren emaitza berretsi zuen ondoren epaimahai instituzional batek. Euskal Herriaren Adiskideen Elkartea, Euskaltzaindia, Arantzadi Zientzia Elkartea, Labairu Institutua, Barandiaran Fundazioa, Euskal Kultur Erakundea eta Bianako Printzea izan dira Eusko Ikaskuntzaz gain ura osatzen dutenak. Bozkaren emaitza kontutan hartuta, Jean-Louis Dabat Eusko Ikaskuntzaren 2016ko Manuel Lekuona saridun izendatu zuten. Ondorioz, bere izena gure herriarentzat erreferentzia izan diren 23 pertsonak osatutako palmares bikain horren parte izango da. Jean-Louisek saria jasoko duen iparraldeko 6.a dugu. Aurretik jaso zuten Eugen Goienetxek 1989an, Xavier Diarze Iratzederk 1984an, Jean Arixelarrek 2004an, Txomin Pellenek 2009an eta 1989an Pierre Charritonek noski. Hilaren 17an zendu zen Pierre Charriton. Bereziki dugu gogoan, gaur goizean gure artean. Intelektual eta humanista handiak utzitako urratsak, bere bizitza, osoko lanak eta persona bezala emandako exenpluak gure artean jarraituko dute betiko. Manuel Lekuona saria, Jean-Louis Dabantek lortu dituen onarpen zerrenda luzetariko bada. Beste sari bat, baina ez sari bat gehiago. Eusko Ikaskuntzako bazkideok nahi dugu sari hau adiskidetasun besarkada gisa eta omilalde moduan hartzea. Maitasunak eta miresmenak bat egiten baitute ekitaldi honetan. Laborantza, kultura, lurra, aberria eta espiritua bat datoz Jean-Louis Dabanten ibilbidean. Hain justu, hitz bera erabiltzen da frantsesez kultura eta laborantza izendatzeko, kultur. Lurra lantzea, frutua lortzeko ingurua lantzea den bezalaxe. Kulturak errealitatea transformatzen du, zentzua emateko. Eta gauza bera gertatzen da gurtzearekin. Kult, frantsesez, erlijioari dagokionez, gizakiaren existentziari zentzua bilatzen dionak. Ezitzailea ere laboraria da. Jean-Louisek bere gaietatik pasa diren 100 ikasleri lagundu die Azparneko Laborantza Eskolan. Irakasle aritutako 35 urteetan. 1971an, hain justu, Pierre Charritonek sortu zuen nekazaritza eskola eta denborarekin lorezaintzan espezializatu zena. Datu hau ere esanguratsua da, saritua ulertzeko. Izan ere, lorezaintza arte plastikoekin harremana duen artea da eta filosofiatik gertu dagoen jakituria. Lorategi orok egiten du edertasunaren teoria estetiko bat, eta era berean zoriontasunaren ikuspegi etikoa eskaintzen du. Jean-Louis sustraiak lurrean eta buruan galdera handiak dituen euskalduna da. Ekitaldi honetarako Batitu Koiosek egindako biografian bere kezka espiritualak laburtzen dituen hitzak jasoko ditut. Fedea gaurko Europan eta bereziki Euskal Herrian anomalia bat bezala ikusia da. Eta fisikaren legetarik neurtuz hala litzateke, baino beste dimensio batean gaudela ohartzen ez dena oker dabil. Zientziak ezin du frogatu jinkorik baden ala ez, bakoitzak bere autua egin dezala. Le Paris de Pascal ezagunetik urrun ez dagoen ikusmoldea da, ez eta Edgar Morinek Connaissance, Ignorance, Mister azken liburuan esanten duenetik oso aldendua.
Bizitza osoa zientzia eta filosofia jakituria bila ibili ondoren Morinek ondorioztatu du. Gero eta argiago dut ezezaguna ezagunean dagoela. Enigma utxalean, misterioa gauza guztietan eta batez ere ezagutzak aurrera egitearekin batera beste ezjakintasun berri bat dela aurrera egiten duena. Jean-Louis Davanten obra emankor eta anitzak gogoeta eta jarduera gizona erakusten digu. Horren erakusgarri da antzerkiarekiko zaletasuna, lau dimensiotan ematen den literatura genero bakarra, hiru espaziokoak eta denborazkoa. Antzerkigile lanarekin Jean-Louisek Zuberoako ondare ez materiala den pastoralaren berrikuntzan laguntzen du. Poesia eta historia batzen dituen antzeslan hauek dira bere generorik gogokoena. Euskal Herriko historiari buruz idatzi zuen liburua erreferentzia lana da, lehen ediziotik 50 urte pasarren, freskotasun guztia mantentzen duenak. Eta oso ondo osatzen da, gainera argitaratu berri duenarekin, Frantzia eta Nazioa. Azpimarratu behar dugu baita, bere jarduera euskaltzalea, itzulpen, hiztegietan egindako ekarpen, saiakera, artikulu eta material pedagogikoen prestaketarekin, irakasle bokazioa duen gizonari dagokionez. Hemen dauden euskaltzaindiako kideek, ni baino hobeki hitz egin ahal izango dute, Jean-Louis Davanten Zubereraren ikerketa eta zabalkundeari, egindako ekarpenaz. Gure hizkuntzaren aberastasuna, bere adirazpideekin, ibilbide bikain honetan batzen da. Finean, Eusko Ikaskuntzak gaur 2016ko Manuel Lekuona saria ematen, saritzen duena gure herriaren aberastasun eta konplexutasun guztian, hizkuntza, kultura eta herriaren aldeko lan aktiboa, pasioz betea eta eskuzabaltasuna da. Zorionak, Jean-Louis, eta besarkada handi bat Eusko Ikaskuntzako bazkideetako bakoitzaren izenean. Momentu txo bat, asunto formalak bete beharren gaude, irakurriko dut akta, epaimaiaren akta, askar-askar. Ondorengo epaimai instituzionalak Fermin Leizaola, Arantzadi, Erramun Osa Euskaltzaindia, Josemari Belez de Mendizabal Barandiaran Fundazioa, Igone Etxebarria Labairu, Dori López Jurio Príncipe de Viana, Jorge Askasibar Real Sociedad Baskongada de los Amigos del País, Pantxoa Etxegoen Eke eta Iñaki Dorron Zore Eusko Ikaskuntza 2016ko urteko saria Jean-Louis Davanti ematea erabaki zuen. Epaimaiak nabarmendu du euskararen eta euskal kulturaren eremuan egin duen ahalegina, ekarpena azpimarratzekoa eta goraipatzekoa izanik. Bat egiten du Manuel Lekuonak euskara eta euskal kultura indarberritzeko izan zituen kezkekin. Eta belaunaldi oso baten erreferentea bilakatu da. Izan ere, iparraldeko Zuberoako errealitatea argi islatzen du haren personak eta bere lana Euskal Herri osoari eskaini izan du beti, katea eten ez dan lagunduz. Azpimarratu nahi izan dute ere Arantzazuko bilkuran eginiko ekarpenak, 60ko hamarkadan euskararen batasunaren zorua adosten saiatuko zen ipar Euskal Herriko azken lekukoa izanik. Halaber, ezaguna da pastoralgintzan egin duen ekarpen oparoa eta zabala. Hau da, saria emateko akta. Orduan, Jean-Louis, nahi duzunean, orain bai, zurea da hitza. Eskerrik anitz, lehenik, heben bildu ziraden guzier, kantutik jiner, hürntik etorier, bizkaitik, gipuzkoatik, nafarroatik indarrean, arabako amuriotik ere bai, eta eskerrak Manuel Lekuona sari hau eman deitazienar. Unhure sobera da jente batentzat. Arren partekatu nahi dut
ene irakasle, lagun eta sustengu izan diren guziekin. Familia, herria eta beste laguntzale oroekin. Argizale hunik ukendu txegur hor gainti, Maulen, Ustaritzen, Frantzia pehortan, eta gero Euskararen Akademia den Euskaltzaindian. Bena gaizarik beharrenak, heben ikasi dutut lehenik. Euskara huna, holakua betzen urustoilara bilen, Antoine Dabadi Jakintzu Handiaren herrian mintzo zena, eta orano bizi dena hauren Espainetan. Etxen ikasi euska ederra, Elizan aberasten gunean, hor belapeire zenaren ganik horazeikun, zuberera klasikoa baitzabilan, katesiman, kantiketan, pedikietan, Armainaga erretor Sahararen ahotik. Baita, udako bakantzetan, laguntzale horazeion Eduard Hasperru, Herriko Seme, Apez Gazte, Pelotakari Amatur, Handiaren ganik. Zinez, euskara klasikoa. Gainiala, frantses huna ikasi dugu Herriko Eskola Publikoan, Andere Salaberri erregentzari esker. Gureki frantsesa etzen eskolatik elkitzen, han gelditzen eta baratzen zuzen. Bena gisa horrez, egiazko frantsesa ikasi dizugu. Garbi esahia, nahastekaik gabekua, eta ez peko Europea hortan, hedatzen hasirik zen frazke edo frazkon, arrunt eta behezia, frantses guti zakienenganik haurek ikasia. Xantza bikoitz eta doble hoi ukendut haur demoran. Bi hizkuntzaren ukeitia. Eta bilinguismo horrek egin nahi nizan bezalako. Zuhaintze apala, kusten alduzien bezala, bena erro azkarren jabe, eta hoien indarretik agian fruta zumaiten ekarle. Hatik bi galto banutuke Manuel Lekuona sari ederjuntaz, eta lehenik nihauri egiten ditit. Lehena, txoriak saririk behar ote du kantatziagatik. Behin-behin pyrö, araposturik ez dut ediren. Bigerena, zer da merexia, mereximentia? Jinkohunak badakike, nahiz beak apentziala ez dian sobera kuntutan hartzen. Evangelioaren arabera, ber soldata emaiten deie, azken oreneko langiliari eta goizian goizik hasi denari. Gaizabat segura, goizik hasi nintzala eta geroztik ez ekyru egon. Urratxanit egindut, bena zer ekarri die. Zerbait unik emaiten badie, geruak erranendu, ene urratx joriek orhoitzapenik edo heresarik usten badie bederen. Dena dela, sari juntaz eskerrak deitziet.
opari bat bezala hartzen dut, eta faltsukeriarik gabe aitortzen botzik nizala. Bihotza pizten deit aitzina joaiteko, oraino hainbat untsaniz gain hortarik, batitzuk erandian bezala, eta jinkoa esker, aitzina joaiteko hun mementoko. Haren hitze maiten deiziet, ene sailian aitzina hariko nizala, ahalduk edano, Euskararen alte, jakintza eta kulturaren alte, Euskal Herriaren eta Euskaldunen alte. Han hitz egiten da bazter guztietan, meheziki Siberoko, Arbailan eta Basaburian. Hatik petiar zola hau, luzaz apal egon zaiku. Mente eta erdiz eztu pastoalik eman. Aspaldian maskadaik ere ez. Mitikilekua salbu espen bat izan zen, diala hogei urte. Euskara ere behera joanik zen, munduko bigeren gerlaz geostik, urrupera hortan. Eben hobeki etxekidu. Mendiska hoitan hobeki etxekidu, bai, Mitikile, Larabile, Urustoi, alde juntaik, eta bestalde Ainharben. Orai azkenian, petiara iratzartzen eta harrotzen ari zaiku. Euskara arapisten hauren Espainetan, ikastolari eta klasa elhebiduner esker. Hebenko lau herrik, gure hau barne, Siberoko jauna trajeria eman zien 2008 urtian. Eta espeizen izan zen. Beste pastoral bat eman gehi die 2008an. Bien artian aitzina mintza antzerki librea izan zen 2008an espeizen horie. Aurten petiareko sei herritako gazten maskata dugu. Hots, berriz goiti abioangia eta bide hortaik aitzina joan behar dugu algarrekin, Euskal Herriak eta jakintzak merezi beitie, eta txoriak bizi deno kantatu berbeitu biziari. Dans quelques domaines que ce soit, le succès n'est jamais une affaire personnelle. Il est le fruit d'un travail collectif, comme le signifie le grand poète allemand Bertolt Brecht dans un poème fameux dont j'extrais le passage suivant. César conquit les Gaulois. N'avait-il pas de cuisinier avec lui? C'est une bonne question, n'est-ce pas? Sans être un grand guerrier comme Jules César, j'ai la chance de bénéficier quand même, depuis bientôt 56 ans, des bons soins d'une cuisinière qui, de plus, me soutient dans tout ce que je peux faire de positif. Qu'elle en soit vivement remerciée à défaut d'être payée. Je remercie également toutes les personnes qui m'ont aidé au plan linguistique et culturel. Mes parents qui m'ont transmis la langue et l'amour de la culture basque. Mon village natal et actuel d'Arras-la-Rebieux qui a fidèlement gardé ce trésor jusqu'ici et qui le fait revivre à nouveau. L'église locale et mes formateurs divers qui ont enrichi cette culture, tous ceux qui ont participé à mes pastorales, et aujourd'hui les jeunes de Basse-Soul qui jouent la mascarade de 2017. Je remercie également l'Académie de la langue basque Euskaltzaindia qui a proposé mon nom pour ce prix, Manuel Lecona.
tous ceux et celles qui ont voté dans ce sens. La Société d'études basques Eusko Ikaskuntza, qui m'a décerné ce prix. Mon ami et successeur au fauteuil académique de la Soule, Batitu Koyos, qui a fait mon éloge de façon dithyrambique. Bon, je ne savais pas où me mettre, mais bon, j'ai survécu. Dieu merci. Bon. Monsieur le Président de la Communauté des communes du Pays Basque, dans l'espoir de le voir bientôt, ainsi que plusieurs responsables, acteurs et militants de la culture basque, de la langue basque, mes collègues de Euskaltzaindia, d'abord notre président. Donc ceux de Navarre sont venus en force. Les représentants des deux gouvernements basques, parce que pour moi, la Navarre aussi est basque, n'est-ce pas? Donc, gouvernement de Gasteiz, gouvernement de Pampelune. Des représentants de, une en tout cas, de Ikash, Agnès, Panchoua Tchegouin de Eskual Kultur et Rakundea, et d'autres que je ne nomme pas. Sans oublier, en fin de compte, la municipalité de notre commune d'Arras-Larrebieu, Urustoy-Larrabilé, et son maire, Aliandé Davan, qui se trouve être aussi mon neveu et premier voisin. Lui aussi, acteur culturel, et qui nous reçoivent si aimablement. Et vous tous et toutes qui êtes venus nous entourer de votre amitié dans ce partage bien agréable. Eskermi la horwer et aïsan cité. Bon. Orain, orain Urrusteiko alkate jaunak eta biok Remigio Mendigururen eskultura emango digu. Erruak hemen dutu, herrian, eta alarrak zeliak duz haidatzen. Eta, garbat gugia da boitu. Eta, zinaina duz az bizi da bila. Euskal haritxa. Eta, euskalik haritxa. Boitak zari. Bukatzeko gelditzen zait eskerrak emaitea zuei guztiei, unat jinik. Hala ere, nahi nuke hitz batzu eman Jean-Louis-ri eta astapenean frantsesez eginen dut euskaradunak ez direnen zat, eta gero bukatuko dut euskaraz norski. Je crois que pour moi, Jean, et pour beaucoup de monde, je pense que Jean-Louis Davan, c'est une trajectoire de vie. Moi, j'ai des souvenirs qui démarrent, je crois, en 1963, à Itchachou. Je me souviens de ce moment fort du mouvement Abertzale en Iparralde. Et puis, Jean-Louis, c'est
quelqu'un, je pense, qui a nourri de façon très importante le développement culturel d'Iparralde et puis du coup de Scolari dans son ensemble, puisque Iparralde est une composante de cet ensemble. Et j'ai l'immodestie de penser qu'il apporte beaucoup, qu'il a beaucoup apporté à la basquitude, à la culture basque, et qu'il l'apporte encore beaucoup. Et je pense même qu'aujourd'hui, Iparralde, avec les choses qui sont en train de s'y passer et auxquelles je pense la pensée et les interventions diverses que Jean-Louis peut faire dans la vie culturelle et politique d'Iparralde, ils sont pour quelque chose. Je pense qu'il y a en ce moment en Iparralde un processus général, social, politico-social, culturel, qui est extrêmement intéressant. On vit une époque, curieusement, dans le monde dans lequel on vit, en Iparralde, on vit une époque plutôt apaisée, je dirais. Et je crois que c'est des choses, et je pense que Jean-Louis, après tout ce qu'il a fait et tout ce qu'il a donné, doit apprécier cette évolution politique, parce que je pense qu'il y a des choses extrêmement importantes qui se passent en profondeur dans la société d'Iparralde, sur beaucoup de domaines, sur beaucoup de chapitres de la vie politique et sociale et culturelle, qu'il y a sans doute des choses intéressantes à y prendre pour Egoalde aussi. Je crois qu'il y a des crispations politiques en Egoalde qui pourraient, en s'inspirant des choses qui se font en Iparralde, peut-être s'adoucir. Voilà, et donc, pour moi, Jean-Louis est quelqu'un qui alimente cette réflexion-là. Bon, il a été souligné tout le travail qu'il a fait comme professeur en agronomie, tout le travail qu'il a fait en histoire. Je crois que c'est quelqu'un qui a ouvert un regard basque sur l'histoire basque. Et pour moi, c'est quelque chose de fort et d'important de prendre cet angle de vue pour raconter, pour ce récit de l'histoire, ces récits de l'histoire, je crois que c'est important de les regarder à partir d'une position qui est en étant soi-même dans cette histoire-là et un produit de cette histoire-là et en se considérant comme ça. Je pense que c'est des choses, moi, qui m'ont beaucoup intéressé, les livres qu'il avait écrits à l'époque, enfin le livre en tout cas sur l'histoire du Pays Basque, c'est quelque chose qui m'a fait personnellement changer mon regard sur le Pays Basque. Après, il y a aussi un ensemble de chroniques, en particulier, je ne lis pas tout, mais je lis en particulier Herria et Mbata assez régulièrement, et je trouve dans les chroniques de Jean-Louis toujours une empathie et puis une façon de regarder les questions sociales qui viennent, je dirais, d'un abertzalisme empathique et ouvert. Moi, je donnerais un peu une définition comme ça, d'un abertzalé qui est ouvert au monde, qui dit des choses intelligentes et intéressantes sur les affaires du monde, au-delà de nos frontières de Scolari, et qui regarde aussi les affaires de Scolari en lien avec ce qui se passe dans le monde, avec une sagesse, avec une générosité, qui sont avec lesquels, en tout cas, moi, personnellement, je connecte. Je ressens souvent les choses que Jean-Louis écrit comme des coups de projecteur, des coups de lumière. Ça m'éclaire souvent. Voilà, donc c'est aussi, quelque part, je crois que le mot n'a pas été dit dans les discours qui ont été prononcés sur Jean-Louis. Pour moi, c'est aussi un philosophe, hein, quelqu'un qui a cette capacité de réflexion sur les affaires du monde, et je crois que c'est quelque chose de très intéressant. Et après, il y a tout ce qu'il a donné à l'Euskara et au Pays Basque, et tout ça, et au Chiberutar aussi. Et je crois que tout ça, c'est qu'on lui doit tout ça, à Jean-Louis. C'est aussi pour ça que ce prix, finalement, c'est bien peu de choses.
même si c'est symboliquement quelque chose de fort, mais par rapport à tout ce qu'il a fait, tout ce qu'il a donné, je crois que Merechi Mendoa et Patsen Senoen, mais Merechi Toa Balimbada, Serbait da Hau, Jean-Louis. Voilà, et à finitzeko, bah, eskerrak zuei, una djinik, et à ospakizun honetan parte harturik, eta Jean-Louis, ba, goresmenak, eta segi hola, zue beharra beitug. Hora. Eskerrik anitz, sobera da, baina txoriak kantatu du eta oano kantatu gai du. Bukatzeko hartxo bat bakarrik, oain amaikatako txo bat izango dugu, zintzurra guztitzeko aukera, eta orduan, ba, mila esker, egunon, eta ongi xin.